kodigo QR bat daukagu, eta kodigo QR horrek emango dozku etxearen informazioa, historia, bizimoduak eta abar. Eta eraberean, ibilbide bat markatuko deuzku. Eta ibilbide horretan egongo dira etxeak, tabernak, jatetxeak eta dendak. Ba, herritarrek, bizitariak portutik mobidu daitezan. Ez dugu gura bakarrik ona heltzea edo goiko partean geratzea. Portu osotik ibiltzea da gure helburua.